Arratsaldeon, pilotazale guztioi, hementxe gaude beste egun batez Antiguako pilotalekuan, eta beno, pixkat beranduago hasita, ze emakumezkoen partida ez da jokatu, baina azalduko dizuegu zergatik. Eta bueno, nire ondoan Miren Larrateagat, arratsaldeon Miren. Leon. Bueno, hoxe, espero genuen 3 partida edukitzea gaur arratsaldean, eta emakumezkoen partida bertan bera geratu da, ez? Bai, pena handi bat ez, azken momentuko gauzei pasatzea. Madalen gaixo esnatu hemen da, eta bueno, gero suplente bila ibili dira, eta etzion inor jokatzeko modun, orduan suspenditu behar izan da, eta pena handi bat bai. Bai, beraz, Amaia Aldai finalea sailkatu da, eta atzo Leire Garai Mirian Arraizari irabazita, Amaia Aldai eta Leire Garaien arteko finala izango du. Finala esan maila handikoa, ez da? Bai, espero nik uste partidu oso politikoa jungala. Egia da baina Amaia lehenengo partida finala izango gala, orduan, bueno, ez da ere bere lehenengo partida hemen, baina bueno, final polit bat jutean, da nik uste biak ondo ibiluko dela, oso ondo moldatuko dela hemen. Bai, azkenean hemen jokatzea oso desberdina ez, fronte txikiagoa, altura bai, ez da hain altua ez da ere, eta badan aldatzen da ez, badakigu hemen beti jendetza egoten dela, finalean zer esanik, eta ezagit, pixkat atari txiki bat, nola ikustezu horko partida? Hauen asetez ez? Ez, larunbatekoa, finala. Bueno, Amaia pelotari oso indartsua da. Orduan, bueno, nik uste Leirek aguantatzen jakin berko bla. Eta gero Leire, aurren oso ezagit jokaldi egiten da oso artista da. Eta nik uste bi pelotari oso diferente dela ez? Orduan, nik uste sakea zeinek hartzen baita, diferentzia horren goala, askotan. Bueno, promesak hemen dazkau berotzen, alde batetik bikote gorria, Unai Amiano eta Eneko Beloki. Unai Amiano aurrera Tolosako pilotaria, Eneko Beloki Gaztelekukoa, eta bikote urdina Beñat Apezetxea eta Arkaiz Gabirondo. Apezetxea Erreka taldekoa, Goizuetarra bera, eta Gabirondo Gaztelukoa eta aurrera Tolosa taldekoa hau ere. Beñat Apezetxea ikuste dezuen bezala 17 urte, hau da, urrengo urtean oraindik juvenila izango da. Eta, zakit Mire, baino Unai eta Belokik bi partida oso on jokatu dituzte hemen, eta zakit ikustezun behaien kolpea, eta sendotasun hori klabea izango da partida honetan. Bai ez, pelotaria, bueno, ez dut asko ikusi, baina ikusetena Unaiek badakit indar asko dakala. Eta Beloki oso esku gozua dela, eta defentsa oso ona omen daka. Orduan, nik uste sendotasuna duen pareja badala, esan dezu bezala. Bai, da Apezetxea beste aldetik, lauetan gazteena, eta hau lanen eta ebai artista esan genezake ez. Azkenen hau jokun sartzen danen, gauza asko ditu ez. Ikusi nuen bere Zornotzako finala ikusi nuen eskuzan kontra, eta gatu nintzen harrituta. Hoi da, eta harrituta gatu nintzen, ze defentsa zekan, eta baita ze atake ez. Oso pelotari sendua, eta ezagit, aurrea egiten pelotari bat. Eta Gabirondo, azkenen aurten ebai estiro jaman du ez, esan genezake, eta bi eskuak ez, palanka handikoak. Eta zein nola ikustezun, ea kargatzerako garaian, ea defenditzeko edo nola egongo zan, Hoi da, nik uste horren goala ez, klabea, nik uste Arkaitzei eustea tokatuko zaiola, eta lan hau ondo iti baldin ea partu parekatxogoten. Bueno, lau pilotariak antxan ditugu, eta aurkezpenak Inigo Bianaren eskutik. Gaur bigarren finalerdiak, kategori guztietako bigarren finalerdi jokatuko die. Alde batetik, ezin izan da jokatu emakumezkoen kategoriko bigarren finalerdia. Gaur, ezin izan dulako etorri eta, sukarrakin esnatuelako pilotaritako bat, beraz, Leire Garaien aurka jokatuko du Amaia Aldaiek finala.
Orduan, bueno, hola gehatuko da emakumezkoen finala. Eta, bueno, komentatu, gogoratu iraiak 3an jokatuko diela finala, goizeko 11etan, eta gaur irabazten duenek, atzo irabazi zuetenenen kontra jokatuko dute, ¿vale? Recordar que eso, que el 3 de septiembre, 11 de la mañana son las finales y jugarán pues todas las categorías, categoría femenina, promesas y élite, los que ganen hoy contra los que ganaron ayer. Bueno, gogoratu, aigea zozketatzen beti zerbait, oraingontan gaur zozketatzen aigeana da Portuetxe jatetxerako 4 bazkari eta baita ere postre sultzamaren gazta bat. Estamos sorteando un queso de postre sultzama y también 4 comidas para el restaurante Portuetxe. Eso a cambio de un boleto de 2 euros. 2 euroko boleto baten truke, sarreran erosi dezakezute. Bueno, gogoratu, beti bezala, YouTubez eskaintzen aigea partidu guztik. Estamos emitiendo en directo en el canal de YouTube de Antiguako Pilotazaleok, ¿vale? Antiguako Pilotazaleok, YouTubeko kanalen bitartez eskaintzen aigea partidu guztik. Eta, bueno, oain bai, hemen daren protagonistak aurkeztuko dizkizuet, Alde batetik, epaileak, Gipuzkoako epaileen elkartetik etorritako 2 epaile esperimentatu, aurreko epaile lanetan arituko dana, Mikel Arroyo, txalo bero bat beretzako. Eta bestetik, atzeko epaile lanetan arituko dana, Ander Muruamendiara. Eta orain bai, hemen darenak promesa mailako 4 pilotariak, ja finalean badauzkagu 2 pilotari, eta Beñat Zubizarreta eta Unax Landa, eta orain hemen irabazten duenak jokatuko du beraien aurka. Alde batetik, gorriz arituko dienak, aurrelaria, Irundik dator, aurrera Tolosa klubekoa, bera, 17 urte ditu, bera da Unai Amiano. Txalo bero ba beretzat. Bere atzelaria, Andoa Indarra, Gazteleku klubekoa, 17 urte ditu, eta bera da Eneko Beloki. Beren aurkariak Urdinez, biak, aurrelaria Goizuetarra, Erreka klubekoa, 17 urte ditu, bera da Beñata Pezetxea, txalo bero bat beretzat. Eta atzelaria Gaztelukoa, aurrera Tolosa klubekoa, 18 urte ditu, bera da Arkaitz Gabirondo, txalo bero bat beretzako. Bueno, eta atzo bezala, finalerditan da finalen, 2 tantuz irabazi beharko dute, hau da, 21 eginezkero, 23 izango da partidua, 22 eginezke, 24 eta 25 topearekin. Como comentaba, tendrán que ganar con un margen de 2 tantos, si hacen 21 iguales será a 23, si hacen 22 iguales a 24 y con un tope de 25 tantos. Verás, disfruta tu partida, aurrera. Bueno, 4 protagonistak aurkeztuta, epaiak ere, eta xehetasun guztiak argituta, eta sakea urdinentzat, beraz, Beñata Pezetxeak emango dio hasiera. 4. pilota esaten du Arroyo epaileak, eta hoxe xehetasuna, ez? 21 eginez gero, 2 tanto batik irabaztea, 25 jatu arte. Nola, ze iritzea gaztuzu? Bueno, ondo, ez? Nik uste gauzak probatzea ondo hola. Eta, bueno, 21 tanto bat beharren zatik ez tentsio iluzatu, eta, bueno, emozio gehiago eman partidu, ez? Ide hona behi. Hasi da partida, Gabirondok, Luze, Eutxenekok, ea Pezetxea bote. Atzera. Zerret Arkaiz. Berriro. Ea Beloki baino eskuinek. Luze jarri. Altura emanaz. Ea Gabirondo atzetik aurrera. Zona. Beste pilotaka da. Aire zoain. Ondoinikoa. Ea Beñat. Botera jarri Beloki. Gabirondo. Goleaz Eutxi. Apetzea.
Ez, bizi eman dio, aurrera do atzera, eta azkenean kantu bizia eta Urdinek planteamendua ederra ekarri dut, ez? Bai, eta ikusi baitare atzelari neurrik oso hartuta ezkatela frontu zen, da kanta politia lehenengoa. Hortxe, Goizuetarraren sakea, goleaz, Unai. Ipareta, ondo. Goizuetarren bigarren tanto hau, beti esaten duen bezala, ez? Hemen frontoi honetan Ipareta bere bukatzeko eta, ez? Ezker paretetik asko aldeatzen da. Bai, eta hori da, zabala, normalen baina zabalagoa izate horreke, Ipareta oso ona gabe. Ateratu, intentze guztiakin, ez? Zabaleratu, baina kanpora, mene bai zabalea jokatzea, ez? Beste klabetako bat da, ez? Bai aurren da, bai atzen, hemen zabala da lekuika proposena, atakatzeko bai. Eta Damianok, aire zerantzun, Beñatek, atzera, oiron, propieta gauna. Atzera, hause da Unai Damianoren jokua, eta txarra eman du, atzeko epaiek, eta ezakit, hemen dikona ikusi da, ez? Bai. Dikona ikusi da. Bai, baina ziur gaina altxadu atzeko epaiek, arroi epaiek, eta bina markadorean. Antera du, rebote gozulotik, eta bikotea besoa tiratzeko Damiano. 3 eta 2. Lurretika asko ateatzen da pilota, ez? Bisake bizi eta errautera zuzenean. Bai, ondo edakatzen, Besoa tiratzeko lekurik, ez? Gazteleko atzelaria, 4 eta 2, gorriak aurretik, ez sake bizi bat, errautera doa, eta ezin. 5 eta 2. Eta azkeneko 3 tantoak, sakez. Damiano. Damianoren sakea. Dutza bere. Rebote zulotik, eutxi, arkaitzek. Damiano. Bizitxokoan, eutxi Beñatek. Beloki. Ezkergarai, keragarria. Eta hau ere, ematera junda postura derrakan arkaitzek, ez? Emateako garaian, hor bai. guztiz estiratzeu besoa, eta Eta bai, dakan guztiakin emateo, eta dira eskun ondo sartzeu, eta bai. Eta hemen ez da erresa, ez? Azkenen horrela jotzia, baina, bera... Ea Beloki, atzera. Rebote gozulotik berri rebotean sartu, eta utzi. Damiano, dientartera, baina Beñat goleaz, hortu zan. 7 eta 2. Eta ikuste arkaitz pixkat tankean edo eskubiko hankean mina hartu du. 7 eta 2. Belizia, zabalea, eutxi Beñatek, Eneko, Zurez, arkaitz, paso. Damiano lauraino atera. Bizi. Zek, ez gozatu. Damiano ongi eskubiz. Zota manoz. Eutxi Beloki. Zatu atzelaria, baina aurrelaria sartu. Eta gaderra. Errebotetik, eutxi. Eneko, nola gainera. Antxoa derra. 3 eta 7. Eta errebote dexente ikusten egia, ez? Hasiera honetan. Bai, oso tanta politia bere bai, eta nola izteiten errebote baita, ez? Bai, errexe ematen du, Hemen ikusita bai. Hortxe, apizitxea. Zakea paletarekin, ezkerrezeneko. Sartu da, henean eskubiz, ongi. Ezker paletera gainera, atera zaio. Ea Beloki. Gabirondo. Damiano, botera jarri, negatzeratu, pikatera da bai. Ea Beloki.
Eta askorekin, Gabirondo. Zin. Hor, pixkat gerria falta izan zaio ez. Bai. 8 eta 3. Eta oso ondo hasi da ez. Gazteluko atzera ja, baina azkeneko tanto hauetan ez. Ezakit hor, bai min edo molestia txiki bat duen. Bai, ezakit hor, zabaleko tanto itxarra eman denetikan edo. Lehen asera bezala. Amiano, oso atera. Ia erraute zuten atzeko, baina utxi Gabirondo. Aurrez daurrute. Eta ez zin. Baina, zaila zan. Eta emateko denbora eskatzea datorrela. Baina bai, hankoko molestak esegitza eta... Bai, ea... 9 eta 3. Lehen etenaldia eta... Ikuste hau estiratzen. Mentxe ikuste ez du iruditan. Ea... Zakit? Espero ezagun ez izatea ezer larria, momentuko gauza, kolpia. Etxe behinate bai galdezka. Eta horriak oso lasai, bere terrenoan guzti sartu dira ez, da markadorea gainera ez dakate galdutakorik. Eta gorriak galdutakorik gabe, bikote oso zaila ez, hemen irazeko. Bai, hasiera hau baino hobea ezin izan ez. Hortxe. Mandio Arroyo epaileak pilota Amiano gaztenari. Bado asakera. Eta ezkarrez Gabirondo. Nierrezkona baino, sartu daun nahi, zabaldu. Beloki. Kalmoziatu eta gora. Zan dugu ezek eta legaldutakorik, hemen lehenengoa. Hemen ala izatea, zehoz esan da gertatu da. Apezutxea pelota eskuan duela. 10 eta 3 dakau, baina 9 eta 4. Apezutxea. Eutxi, unaik. Ea bainat. Naku azkarra. Hortxe. Egin da gotzat eman diot, hortxe Amiano aukera dezait kontrara soan zehoz egin nahizun. Nik uste mozta jundala ez, iritu zego. 5-9. Apezutxea. Eta, telariari utzi, ez da erresa. Eta apezutxearen sakea. Eta urdinetako klabe bat, apezutxea asko jokoan sartzea ez. Bai, nik uste hori behar dela ez, gorrik harrapatzeko. Sakear dira. Baindarrak eutxi. Gabirondo. Atzera ezkerret. Beloki. Bizi. Ezkerreatu gainera. Pilota gader bat jotzeko aukera. Aprobetxatu. Erroteko zulotik ezin. Ondo azterkita pelota. Bai. Oso pilota gabe bizia ez, aka enekok. Da bi eskuekin ederki emate jo. Bueno, 10-6 pixka gerturatu dira, baina berriro Unai Amiano eta pilota eskuan. Eta du luze. Eta luzegi. Luzegi. 7 eta 10. Eta pilota berdinak egin daude, Bai, ez da aldatu. Zera da pezitxak. Golea Zamiano. Zerrestua. Mutu. Atzera. Zamoteatu, baina eutxi du argaitzek. Zamiano, bizi. Airez. Aso. Unai. Abatzerago. Ezkerrere zerriro. Eraman, paletarekin. Hortxe da bainat, baina ez duen eraman. Eta lanerdiak egin da bikote gorriarentzat. Eta Amiano horra aurren da honen. Eta asko egiten du, Azkenen hor, Unai hortxeak abere boterea, Bai,
bakan guztikin emateo eta indar asko daka. Eta oso ondai da. Baiatzen oso gutxi, eta Bai. Partida pixka bat etenen egin da, mopa pasa behar zuten. Eta badua, Amiano. Gabirarekin sakea. Gabirondo. Sartuko da, bai, bolea zizitzokora. Txigeinatek. Zera bizi, sodaban ez eutx. Arkaitzek. Peño. Eskuin boleaz, jaso. Ea una joain. Bain botera. Miratorri baino. Beste bat. Azte pilota bat, zabaldu gainera. Gabirondo. Kestin. Garra pelotaka bat. Bizi-bizia. Amabi eta zazpikoa dakau hemen. Eta bueno, datutan, Amianok zazpi egindako galdutako bat. Hortxe luze egin duna. 2 egindako belokik eta galdutako bakarra. 5 egindako apezutxeak eta galdutako bakarra. Eta Gabirondok ez daka egindakorik eta 2 galdutako. Beste danto bat joko eta belokik galdu duen bigarren pilotaka da. 8 eta 12. Eta eskuan du goizuetarrak. Eta lautan tora jarri dira. Ataka txiki batekin egizten diren. Atera du. Belokik eutxi. Kartu da baina gantxoa. Nahi, golea, zortzea belokik. Atera oso baino gota. 9 eta 12. Eta pilotaka horiek ze onak izateian atzelarian za, baino batzutan... Bai, batzutan aztitea Santigoko fortien gaudela. 9 eta 12. Apezitxea. Atera. Atzelariari ematen. Bitxa aurreratu, nakua, ederra. Amarreta 12. Hartu goizuetarrak ez, partidaren pixua. Hoi da, ikustea ez duela den bagaldu nahi eta harrapatzeko goz da bai. Bitan tora jarri dira. Apezitxea. Herriko sakea. Atzeratu. Beloki eskubiz. Gabirondo. Bele gustora Arkait. Ea, baina ezkerrez. Ea Amiano. Bizi atera. Arkait ezkerrez. Kaso. Beloki, gozatzeko pilota. Zeratu. Bizarrera doa. Pareteri gabe, eraman. Ea Gabirondo. Martzelariak fokuan. Bi Arkait. Beloki ezkerrez. Pilota gader bat. Gaiturik aurrea. Amiano, bi pausatzea eman. Honek ere. Pilotaka latz bat. Aukera bain, eskubiakin sartuko da. Oso atzera, sota manoz Arkaitz. Matera joan, sartu du. Ea bainat. Bizi atzera. Eraki, goztin. Ikustu Arkaitz Gabirondo. Momentu batzutan errenka bai ikusi dugu, baina... Bai, minat dabil, baina bueno, oso ondo aguantatu dut tanto. Bai, aguantatu dut, eta hortxe. Apezitxea pilotatik utu eta tanto. Nola izatean gauzak. Lehen eten aldira, iaia, tarte oso handiarekin. Eta bantxe bertan, tanto batera, ez? Eta ongi gelditu ez, eten aldi hau. Bai, nik uste bai. Bai, ze emateu behik edala gintzen eta hola, baina urdinak atzen ditu, pegatuta dituzte eta ber. Ez da ditor, enekok izan ditu nortxe utxoiek ez, oso bizi zebien jogatzen, baina bi utx jarraian izan ditu, eta oen pixkat zai konfiantza galdu duen, edo... Bai, eta ber, bai, pasatzea ez, bi faiatu eta beldurre sartza gortutzen, aberreztan ere. Maika eta Mabi, eta Dueñatek, xortzean jo, eta berdinketa dugu.
esan dugu, ea takadetxo egiten duten, da, egin duten, eta ama bina. Apezitxea. Atera du, Amiano, bolea. Zabaletik Arkaitz. Eta eskorekin, Amianok, paso. Atzetik aurrea. Zona pilotaka da, erroteko zulotik baino eloki. Abirondo. Eskuinez, beste pelotaka oso bat. Baina eskuinez, lekuarekin neneko oso ongi. Ea orain. Bera gintzen, erroteko zulora, sigi Arkaitzek. Amiano. Bizi, itxea sartu nahi, baina beratzelaria airez oso ongi. Erreutetik, jaso, bai. Amiano, bizi. Kerez eutxi, Arkaitz. Bote txarregin, eta aurretik dazkagu urdinak, ate defentsa danak, ez? Gabirondorenak. Bai, eta ikustea ez, ezkerra irez, konfiantza askoki dela esku izan. Apezitxea. Erdiko sakea. Eutxieneko esperantzuna. Gabirondo. Amiano, erasotzeko aukera eskuinen zartu. Eta, Gabirondo, txarra egin. Konpondu da. Bizi. Eta pilotaka oso bizia. Eta amairuna. Eta pilota berdinekin, jarraitzen dute, harritzen nago, Zetakadetxo hartu dute urdinek, pilota horrekin, eta bain... Normalena aldatza letzeko, Golea zeinak. Amiano, Niakoa, altua, Ezea Pozutxea, atera, erregotean sartuko da, eta Arkaitzek jaso! Niakoa hortzea behinet, beste Niako bat beloki ezin. Haze defentsa lanak indituzten ordinek eta nintxe dituzet pilota eraman duen Arkaitzek. Eta pezetxea bere atzean eta hortxe beloki ezin eraman. Da, 14 eta 13 urdinak aurretik ditugu. Bai, ukorriri hasierako sendotasun hori erabat galdu edo. Goizu eta arraen sakea. Zera zailo belokitik. Peño, Gabirondo, Amiano goleaz. Apezutxea. Zokalde egin nahi. Amiano, baina irez. Ea unai. Iluztizo alea. Eitzi. Ez, bai. Ez. Nola ateatu zaion eskutik, Amian hori, postura guztitan, ateatu zaio eskutik. Bai, ezkerrez eta bai eskuiz, bietan indar asko, 14, goratu, 20 bat eginez geho, da bitantogatik irabazi behar dela, 25 iritsi arte. Atera do Amiano. Eutzi Gabirondo. Beloki. Rautetik. Neurtu eta ongi. Amiano eskubi. Ikeatzelariari utzi. Beloki. Kostata Antonetan Arkaitz. Sartu da irez, zapezitzea. Atzera nahi. Gabirondo. Atzera beloki. Eta latza. Eutxi Arkaitzek. Nakua. Ongi bainat. Atzera beloki. Ongi molatua. Atzetik aurrera Gabirondo. Eta zona. Eutxi. Bainatzek aukera aurrean. Baina nahi zabaldu. Baina nahi eta atzeratu. Gabirondo entzat lana berriro. Amiano. Pilota galatz bat, Gabirondo. Defentsa lanak egiten ari diren, beste bat. Hortxe da bainat, jokai, ja ez, ematezun egitea jundala. Eta 15 eta 14 berriro ere, gorria
aurretik. Eta ze Gabirondo eusten dago, Bai, oso ondo ez ikusten bai, eta hasieran igual lotxa marrasia, baina oso ondo da. Gorriak aurretik, sake luzea, Lizakea. Beste sake luze bat. Eta 15 jartzeko markadorean. Eta hortxe ikustegu estiratzen, Arkaitz Gabirondo. Aurpegi hona ez du jartzen, baina hortxe dago ez aguantatzen. Segite gorri. Eta albistea miren, pilota aldatuko dute. Hoxe itxari dira. 3 pilota. 3 zenbaki aduen pilota. Vamos, na. Apezutxea. Arrigo sakea. Belokik. Miano. Mira, zaio, baina leku izan du. Gabirondo. Mianok. Atzera. Gabiroki. Eta sona. Eta sartu. Eut. Arkaitzek. Beste biotega. Eta hau eskun boleatu zin. Amaseitamos, eta emateu etenaldi askatzea datorrela. Bai, jaten gaute partida harrirare. Eta mentxe ikusten dio, estiratzen. Zagit. Nion sufritzen ba, aki, Bai. Eta, aguantatzen. Bai, ze fintxa lanak egiten nahi dan, egia latzak aidia horratzetik, errauteatzen. Errexa ematen du baina, ze altxa egiten du eta frontixa eraman. Baina, geho Amiano, geho Belokik beste bat jartze dute ez. Eta hori da, bigote gorria gatena. Hortxe. 15 eta, ez, 16 eta 15. Badoa. Iruneko aurrelaria. Eutxu bainate. Eta pareta askorekin. Gabirondo. Bote txarra egin, eta lehen egindakoa Gabirondo entzat. Eta txikat errenka ikusten dugu, ez? Bueno, partida barruan daude. 16na. Eta pilota horrekin jarraituko dute. Apezitxea sakera. Naiz, Otamanoz. Ederki. Ongi Gabirondo. Aquí. Gabirondo. Gabirondo. Amiano. Bainatzera. Ezkerra idez. Oike. Bizkido hau, ezkuntza Otamanoz, txapara. 17 eta 16. Hortxe ez, gorri bere joku egiten, hau da. Eta hortxea Arkaitzek ez, aguantatzen. Hoi da. Horrengoa, edalen esan da ez, hor dago. Partio honen klabea, atzen aguantatzea eta lortze duen. Mopadun mutikoa pasadu, eta Amianoren sakea. Apetitxea sartu. Unai. Eskunka. Goiak libratu eta tanto. Zakit, baina hemen bi huts defentsan ez, egin dituna Gabirondo eta ezakit psikologikoki pixkat afetatuko joan ez. Espero ez, baina bai, hola bi huts hain segidan inda ez da bat errexo izaten. Zake luzea, Gabirondok, go. Listi Belokik. Tekuarekin, Gabirondo dutxi. Belokik. Eta berrotatu egin beharko du, ezin.
Eta ere ikusten da, ez? Atzelarien bien arteko pilotak, ez? Beloki gaindik bizi eta Arkaitz eramatea, ez? Bueno, lan zaila da azkan noski, ez? Bai, azkenen. Ez daka atakatzeko agintzen jartzeko aukera asko, eta dira. Errebote, pilota gara banduen apezitzea. Eta Gabiron dauk, ez? Pelota azo segidan, gorrin atletikan rebotatzen. Hemen txek ikusten egea, eta apezitzak, matezun, eskupilota ikusten egea, matezun erremontea, ez? Olako zerbait aurrelaria ematen erreboteko pilota bati. Hau ez da askotan ikusten. Ez. Eskupilota. Errote zuzera, deneko belokiena. Txe, 20 eta 16. Menpe dituzte urdinak, gorriak barkatu. Eta atera du Amiano. Ez, kerrezeloki. Bizi, Gabirondo. Bera sartu gaina errebotean, eta belak ikazen. Tanto garrantzitsua ez miren. Bai, oso ondo gozatu du pelota, eta honik uste barruko amorraztik danak ataikula, pelota zorten. Apetitxea. Zera du, bizi azpitik, Amianok. Atzera honek, eskuin boreaz. Sendo belotik. Atzera Amianok, eta gorria rotan sartu gainera. Eta tanto. Apetitxeak ez du aprobetxatu eta Amiano golpe batez, ez? Hortxe. 21-17. Ez dugu esango azkeneko sakedanik, ze agian ez da. 21 eta 17. Amiano gatera du. Biziatzera. Sotabanaz Gabirondo, gora. Azkeneko sakea zan eta azkeneko tantoare miren gorriak finalean. Bai, hasieran oso matxudia ez, baina naiz da gorrik ondo definitzen da hasi, jakin izan du partidu eusten eta oso partidu nahi. Amiano eta Beloki, Zubizarreta eta Landaren arteko finala izango dugu. Eta final ederra benetan, ez? Bai, atzore hemen izan eta beste parejare sendo ikustea, eta aurre noixe joku asko emateu Zubizarretak, eta final proiektu bat ikustean. Larun bateko gauza izango dira, eta momentuz elkarrizketak egitea jetxiko naiz, eta segituan geha bigarren partidu honetako atarikoarekin. Eneko, zorionak, Antiboko finalean zaitugu, ze sentsazio izan dituzu hor? Onak ez, ondo hasi geha, gehore unek ikerre jogatu, nire gustaitu naiz, eta naiz eta aipartu honain azkaren irabazi. Hortxe egon da ez, bizi hasi zate, geho hortxe izan dituzu bi akats, ezakit hoi psikologikoki pixka eta afektatu izun, eo nola izan da, nola junda?
Bai, bueno, beti emateu beldurra, faiatzen haste zanen, urrengo are olen gozun, baina lortu dugu berriz sartzen hastia eta horti aurrera nahiko guztua. Bai, asko eman diozu pelotai, baina Gabirondaren defentsa bai ikagarria, Bai, sotagoen ozta sartzezun, gehore baina sartzezanen arreska handia eta zaila zanez, baina bueno, azkenian eman nahitu geha, aldimen aurren daztenean da ondo. Bai, azkenen partiduak hola iratzituzu, bakizue hemen Antibo nola jokatu behar dan, da ideia horrekin etorri zate, ez? Bai, bakiu gure kualitate hobenetako hoixala eta askotan aurren tonterik egin beharren, atzea. Larun baten Zubizarreta eta Landa, nola ikustezu partidua? Oso zaila, baina bueno, Landak ikarri emateo eta Zubizarreta ikarri efikaza, baina gure jokua eta jungo eta ber. Zorte hon larun bateago eta ederki jutea hastea. Esker asko, aio.
Vaya altura tiene Leonita este. pilotaria beroten, eta hasi aurretik eskerrak eman behar ditugu taberna guzti hauek, jaialdia zuzenean botatzen ari dira. Hau dira, Jose Mari, Platero, Bodegon, Danena, Abakando, Trikuarri, Antzara, Olillos, Barluis, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus, eta Zarika. Eskerrik asko guztiei. Miren, hemen ja hirugarrena izan beharko lukeen partida, baina bigarren partida. Egia esan, altzan lasai asko finala izan, ez? Bai, bi aurrelarik fronteoetan ikuste ondona moldatzean aurrelari dela, ez? Eta atzelaritan, Martxel zesanik ez, oso ondo dabil, bere aiako. Eta irurita baita ere, asko aguantatzen atzelari bat, eta indar askoko baita ere, orduan lau peloteri hauek oso kompleto ikustetik. Bai, iruritaren kasuan, gertatzea, asko esaten dela, irurita eta bere laguna, ez, askotan. Hemen, jendia iruritari Antigoko, fronte guztitan, ez, baina hemen Antigoko frontoian, errespetu handia sortzen du. Bai, egia esan ez eta asko ikusi, baina ikusi nuna. Eske, oso aproposa fronteontako, bi eskukin oso ondo, azken atzelari batek berdun guztia, ez, eutxi eta aukera dakaren agindu, eta bi hoik oso ondo betetzetu atzelari nire. Eta gero aurrelariak oso ezberdinak, ez? Alberdi, badaki gutze jabrukeri egite ditu norra horren, gainea jakintxua, ez? Aki tantoa pixkat mareatzen, defentsa lanetan bai oso ondo, eta engeru pixkat ezberdina, ez? Azkenen langilagoa, tanto egita igual pixkat gehiago kostatzen zaiona, baina bi aurrelari oso eder, ez? Bai, ez. Julenek zulo guztik harrapatzek eta zulok harrapatzek ere bai zuk esan ezuna. Lehenengo landin berdia eta oso ondo ito du lan noi, eta hain gero bai langilegoa tantoan ikuste gehiago luzatzea jungoala. Eta, a ber, lau haueke aurreko lau pelotariko zela partidu politikatik edo. Ezagitze zer dakat ikustet Julen Alberdi agian sakearekin bat txokora, beste ardira, beste azalea, ze aurrekoan elkarrizketan esan nion. Gaur sakeekin nahiko ondo, ez? Azkeneko biharren partidua jokatu zutenean. Da bai, aurten ez da bain beste hori egiten, baino egingo dut esan zuen. Orduan, hemen final aurrekoan ez dakit, igual irurita nastu nahien, ez? Ikusiko diola, ez? Juleni hori egiten.
A ber, ikusiko dugu. Bai, leheno hasieran ez dut komentatu, baina ikusi eta miano hasieran naizala basakea ezker, gero eskubi erdialdea, eta azkenen hori baitare aurlaria nastu itegu, ez? Eta aire sartzea ez da inerrexan, eta bai. Hori Bai. taktika hona da bai. Eta azkenen atzelariarentzat ez dula gelditxo iten, ez? Azkenen Hoi da. eta ja pixka pendiente eta azkenen pausuak eman barrea, ez? Da azkenen hori zaila izaten da, ez? Hoi da. Da, mintxo azkau pilota probatzen eta pilota ederrak emate dute, ez? Nire? Ikusten nahi gehan bintzat. Bai? Oso pilota politiak, egokiak. Bai. Hemengo frontoi baten tokatzeko. Eta, ja, iztuetaren pilotak adau ikusten nahi geha, ez? Azkenen, esan behar da, oindik, aurten 18 urte, ez? Nagusien mailara ingo saltoa, baina aurten, hoberenekin, ez? Hasi da jokatzen jara. Bai, behar baino lehenago hasita dago. Hor goikalden ibiltzen eta azkenen ikustea hobre bai oso kompletua, bi esku, altura daka, indarra daka. Ez zaio zer falta, atzelarien. Bai, hoxe. Azken boladan, ez? Eskutatik ez da oso ondo ibili. Lehenengo jardunaldia zuen jokatu. Eta aurrekoan esan zuen behintzat eskutatik ondo bukatu zula, ez? Ikusiko dugu gaur, ze astelenean, okerrez bali manago, jokatu zuen lezon partida, jokatu zuen, galdu intzun, baina, hemen, azkau pilotaria prest, eta, aurkezpena egitera doaz, eta Inigo Bianak kontatuko ditu partida honetako eta semuztu. Bueno, eta orain elite mailako bigarren finalerdia jokatuko da. Ja, badauzkagu emakumezkoen mailan eta promesen mailan zeintzuk izango dien finalak. Emakumezkoen mailan Leire Garai eta Maia Aldai, elkarren aurka jokatuko due. Promesa mailan Zubizarreta Landa eta Amiano Beloki izango da finala, larun baten, goizeko 11etan. Eta esaten dezen bezala, bigote bat falta da bakarrik, final horiek osatzeko, baita ere Josu Igoa eta Antxona Pezetxea daude elite mailan etxoiten ja larun baten, bale? Bueno, aurkeztuko izkizuet hemen dareta 4 protagonistak, alde batetik, Gorriz arituko dienak, aurrelaria Eugikoa da, Irurtzun klubekoa, 20 urte ditu, eta bera da, Aingeru de la Fuente. Bere atzelaria Lantzetik dator, Oberena klubekoa, 24 urte ditu, bera da Josu Irurita. Eta beren aurkariak, Urdinez aurrelaria Zizurkildarra, Aurrera Tolosa klubekoa, 21 urte ditu, bera da Julen Alberdi. Txalo bero bat berezako. Eta bere atzelaria Urdinez baitare, Tolosarra, Aurrera Tolosa klubekoa, 18 urte ditu, bera da Martxel Iztueta. Txalo bero bat berezako. Eta gogoratu, bi tantuz irabazi behar duela, bi tantuko margenarekin, gogoratu. Promesatan bezala, 21 nahiten badue, 23 izango da partida, 22 inezkio, 24 eta 25 topearekin. Recordar que tienen que ganar con un margen de 2 tantos, si hacen 21 iguales tendrán que hacer 23 tantos, si hacen 22 iguales 24 y con un tope de 25 tantos, ¿vale? Aurrera ba, eta gozatu. Aurkeztu izkigu Inigo lau protagonistak, epaiak ere, kontatu izkigu xetasunak, eta ze kurioso adan pilotarien maniak, ez? Zait ikusi betzun hor Julen Alberdiri azkeneko momentuan, gerrikoa jartzen, eta bain muñekera jarriko ditu, nik uste, bai? Beti hortxiaka, ez? Xapa bota eta gero, jartze ditula gauzak, ez? Azkenen, mania horiek, ez? Kuriosa, ez? Enaiz pejatu baina, bai. Da, azkenen, zu nola ematituzu mania horiek, badazkazu, edo zehoze
igual inkonstienteki, bai, baina konstientezean eta hau egin behar, edo zazu badakazu. Konstientik igual bai, baina ez, hola, konstiente naizen ikan ez dut hola mania. Igual izango ala, baina ez dakit. Bueno, ba, txapa gorri atera da, eta Aingeru de la Fuente eman dio partidari hasiera. Eutsi zuetak. Irurita. Alberdi, Keinu. Irurita, atzera. Ez eta. Ematera joan. Iki, beste Keinu bat. Gozatu baino biziatea zagizturik. Alberdi, laguntzen. Aingeruk, atzera. Ezkerrezilen. Atzera. Eta irukita. Eta basona. Tiatera, eutxikan, eutxu Martzelek. Bizi, txokoratuz. Eutxi Julenek. Atzera Aingeru. Eutxi Martzel, Keio. Zabaldu. Eraman Martzelek ere. Aingeru. Kalde egin nahi, Atzera Julen. Keinoa. Eta hortxe Martzel, baino ez zinera man. Eta lehenengo du tantoa gorrientzat. Eta behaiek eraman dute partidaren pixua, baino harritu hau pilota hau frontixetik gutxi atatzen dela, ez? Da normalen hau urdinentzat agian hobeagoa, ez? Alko zala izan. Bai, nire fikatu nahi ez oso mantzoa pelota. Eta, bueno, ikusiko abertzen hasi modatzea. Bat eta huts, atzera Aingeruk, eutxi Julenek ireki gainera. Eta berak aukera. Nakua, eta tantoa. Bi pilotakarekin, zer egin duen, ez? Bai. Mentxe ikusten dugu errestua, bizia, lekutik atera duen gero, eta mentxe Nakua. Zona. Bai, pelota horrekin esan dezuna. Nik uste biziko igual hobetoz, Julenek ikusi harrapatunen lehenengo boten gau eta... Aldatu dute, ez? Oain. Aldatu dute pelota, ez? Bai. Ez fijatu baino. Bai, oain ikusiko dugu. Bai. Alberdi. Atera, eutzi, iruritak. Izueta. Eraman Aingeru. Eskatu irurita. Eskatu altura askorekin. Ongi goleaz. Martxel. Julen, iruderretik. Atzera ezkerraz. Kredatu. Ea Martxel. Eta Gasona paretarekin. Eutzi Josuk. Beste bat. Goleaz, eraman. Berriro de. Bain botera, leku daka Josuk. Ongi eskuiz. Hemen lauterretik. Eta berak. La cuchilla bizkarra Martxeli. Ongi Josu. Martxel. Hanik uste miren pilota berreina dala, ez? Bai, ez? Bai. Hala egitu zai bai. Zilita. Nakiz eta. Piloteoan. Eskatu irurita. Eraman pilota gara beren. Aingeru. Lekuakan, ongi. Martxel. Eta luzea. Izu eta. Atzera dizu. Izi Martxel. Pilotanekin oso zail tanto egitea. Arritzaio, baina atera. Ea Julen, atzetik aurrea. Izi moztuta. Ere, bizko ranketatik. Atzera, boleaz, eutxi. Julen. Nakua. Aingeruk jaso. Gainera, eutxi. Eizu eta, bipareta. Zailo guztizan datea. Atzera. Baina boleaz, gora. Hortxe utigu Martxel izuetak. Eta
Pilota aldatzea datoz gorriek. Lau, hor ikusten zuen. Eta hortxe atzelarien gauza, hortxe pilotaka jotzeko, bueno, egia esan Zabalean aukera zegoen, ez? Hoxe, Bernon, bai. Julenek pare bat aukera dola izan ditu Zabalean utxatze dela, baina, bueno. Etxatuko zuen nahi gero horrengo zala. Haitu, lehen sakia Zabalera. Mutatzea beste pilota bat dala. Eta, nola, atea dan lurretik? Bai. Bai, pelota asko zuizegoa, eta nik uste bai ondo torko zeela. Bai. Ustela pilota horrekin partida luze jungo da. Bai. Hiru eta bat. Gorriak aurretik. De la Fuente pilota eskuan daka. Josu bera animatzen. Atera den gero. Talea berriro ere. Erdira. Eutxi, zuetak. Ongi gainera. Ezkerre. Benta. Gero pilota. Bizi Martel. Irurita. Bire lekuan ondo kokatuta. Ongi Martel ere. Hortxe jarraitzen dute. Batzelariek pilote ban. Zilen sartu nahi, baina, ezin. Hain gero sartu gara joko ban. Julen ere bai. Lauterrete. Moztu. Hortik atera nahi hain gero. Zueta ezkerrez. Irudita. Eta gauna. Izo sondo. De la Fuente. Zinez. Hain gero. Tokaldia, bilpareta latza. Keinu bat egin du ez dut esanet, hemen ikusten dugu errepikapenean. Ikusiko dugu bain. Irutu zait Julenek eskatu duteun, eta... Ederra izan da. Eskatu du, bera, bai, eskatu du. Ikusi goto horrein geruri ez izaten, eta lau eta bat. Beste tanto hor bat, eta gorri entzat, hori da, Bai, oso tanto luze, bai. De la Fuente entzakea. Bizti. Ikutzea etorri, baina... De la Fuente. Kondizerrian jo. Gautxi Martelek. Alberdi. Eira, man. Pilota, gara eman du. Ezkerrez atzera. Ezkerra irez. Iritsi da. Jokaldian gero. Hortxe. Ea irudita. Oso atzera. Alberdi erreboteatzen. Eta eira, man. Atzera herri hori. Eutxi Julenek. Atzelari lanak egiten. Berri hori. Eutxi. Hortxe gatzen da Martxel. Eta Julen berri hori atzera. Hortxe. Atze defentsa Julen Alberdiena. Airez. Erreboteatu gainera. Eta hortxe Josuk ez, egin nahizun jokaldia, iztu eta horra aurrean ikusi eta zure gana fongo naiz, baina txapaera ez. Hoi da, askotan pasatzen gauza bada, ikuste kontrario lekuz aldatuta dela eta aprotxatzen barra baina. Eta gero hoi. Behaien pilota ate daute, bi zenbaki duen pilota. Eta partida gorra da, eta hasiera. 2 eta 4, 4 pilotariak lanerako etorri dira Antigoko pilotalekura. Bere denbora hartzen Zizurkileko aurrelari gaztea. Atera du Alberdi. Zabalea. Ona, bai. Itzu eta. Atera. Julen. Pipareta. Eta hau ez. Hace tantoa jogatu duen, Julenek. Bai, Zabaleko marra bilatu nahi du, bai. Hortxe. Lehengoan ez zigun bezurrik esan. Hortxe, bota du lehen mitziko sakea ez, Zabalea. Bost eta 2. Gorriek aurretik. De la Fuente. Nekete Zabalea. Eutxi zueta.
Irurita. Atzera. Martxel, lekuarekin. Eta azpiatu, De La Fuente aire sartu. Ongi, efitxu aldu lehen. Iruritak eskatu. Izueta. Irurita. Hortxe Josu, lautik. Eta lekuarekin, oso azpiratu eta ongi. Pilotaka bat, hau, zerreratuz. Eta ez eta, gora! Sei eta bi. Eta... Eten aldea eskatu duten, bai? Eten aldea eskatu dute gorri. Eta agian eskat beteta, edo daude? Baina... Arraroa ez, ointxe eskatzea? Nik uste tantek motzenetakoa izan zala, baina... Ba, 6 eta 2 eta... Zetzaia dan hemen iruritaren aurka jogatzea, Ba, bai. Ez dakit bate faiatu du. Bat faiatu hor, jundana izuetari hor aurren egitea. Baina hemen atzean ze sendo eta... Gaina momentuz, Martxeli bizkarra erakusten, ez? Ba, bai, lanak oso ondo duten, bai, eta bai. Ondo zuentzat, oso ondo dira, bai. Eta engeru ere badaki zer egin behar duen. Eta gero ere bipar eta eder batekin bukatu tantoa. Eta hemen ikusten du Julen Alberdi. Bikote urdina irabazteko, beha asko sartu beharko da jokoan, ez? Bai, eta nik uste oain asko dela atzagotatzen, baina komeni zaiela aurren, dejadak, izkan duitzen azta. Adira De La Fuente, gaire Julen. Aretarekin. Erne da Martxeli. Zeratu engeru. Bai, ongi ezkerrez. Ireki. Irurita. Azte pilataka da. Leko oso txarrea doa eta... Pantoa. Iruritaren tat. Eta ba, zazpi bi hau ikusten nahi geha, ba... Atzean, ez? Atzean egiten dan diferentzia, ez? Ba, bai. Ba... A ber, hasi beharra da kai Julenek. Hola segitezko nik uste irureta nagusi izango ala, partio oso. De La Fuente. Alberdi irutaretik. Ireki. Paia atzera etorri, eta irutak lekua izan du. Eta emateko, eta errebutean sartu berriro, Haze... Pilotaka da ederra. Bi eman ditu leku beretik, eta... Ba, leku berdinean sartu ditu. Ez dala indar kontua bakarrik, ez? Ezkenen direkzioa eta teknika eta askotan importante izatea. 8 eta 2 alde garrantzitsu hartzen ari dira gorriek. Baleko sakea, eutxi Martxelek, De La Fuente, Alberdi. Pilotaka bat iruriten zat, paletarekin, frenatu da, aholtza izueta. Irurita. Eta, errautera doa. Ez, goti goleaz. Aingeru. Henek ere, Martxel behartzen, irutxik. Aukera, ez du gozatu, gainean da Julen, hanketara. Keino, izuetak aukera. Mozidatu, moztu, eta bain komeriak. Julen, ireki. Irurita. Hortxe, beste pilotaka bat, leku berdinera. Eutxi bain Martxelek. Beste bat. Bain. Eskubiz ebango dio, goti goleaz. De La Fuente. Eta defentsan. Eutxe. Aingeru. Motiatu, bain sotabano, zematea jun. Ezi. Arrimatu. Alberdi. Ez, galdu da. Ene bada. Inorketuen espero. Eta hemen errepika penean ikusi dugu. Haze pilotaka da. Aingeru hor xokora jun naizunez. Garra oso garra. Ikaragarria. Julen Alberdik egin duen jokaldia. Eta arratsaldeko jokaldia esan genezak, ez? Bai. Oso polita. 3 eta 8.
pilota askoan, Julenek, Izuetari animoak ematen, Izueta defentsan kanto derra jokatu du azkeneko hau, eta bere aurrelariak bukatu. Pelota mano, De La Fuente. Eskatu Iruritak, atzera, ederra. Rebotetik, eutxi, bai, barruan da. Hor pizkat irristatu da De La Fuente. Oina juntza jo, eta gainean ditugu. Eta gainean ditu, 4 eta 8 oraindik, baina hortxe. Mandio pilota, Iruritak Alberdiri. Eta hortxe, Alberdi psikologikoki bikotearen pixu hartzen, denba guztien Martxeli animatzen, Bai, asko animatzen bai. Sake bizia. Keinu, zeta gozatzeko pilota. Bai eman ere, boleaz Josu. Bukaldia, eta hau da Julen Alberdi, miren. Nola gorputzakin engainatzen besta, bai. Hau ere ikusi beharra dakago, hemen ikusiko dugu. Eta, oida, buelta erdia gaina eman du batzeaka, Latza. Ba, 5 eta 8, Julen Alberdi jokuan sartzen dago, eta gerturatzen ari dira urdinak. Saka, paretarekin. Zubik gaina Iruritarena. Izueta. Irurita berriro ere, eskubiz. Izueta. Iritak eskatu, ostatu, bai, barruan da. Botea motz gehatu, baina eraman atzera ingeru. Izuetak, jaso, aingera aurreratu, baina atzelariari utzi. Atzera, boleaz, bai, aingero batzutik aurrera. Zabaldu, hortzea Julen. Zelariari utzi berriro. Izueta, 6-tik. Irurita. Izueta. Baina, Irurita, bizkarra erakusten. Izuetari. Eutzi. Aingeru. Julen sartuko da. Gantxoa. Eta berriz ere. Zer egin duen, lautikan, Oain ikusiko dugu berriro, baina... Ez artista. Lautik edo esango nuke. A ber, bai, lautikan. Ondo kalkulatuta. Ikaragarria. Eta bigarren aldiz, gorriak eskatute denbora, Berriro geratu dira. Zakit, bitako bat beteta edo egongo da, baina arraro iruditzen zait. 8-6, azkenen Irurita Izuetari bizkarra erakusten ari zaio. Eta, arrisko iragate. Alberdi sartzen denen jokun, hauxe da. Eta, momentuz, Izueta defentsan oso ongi, Ikusten dio, ez? Bai, oso ondo da montatzen bai. Eta igual azkenen, ez dakite, baina Irurita azkenen naizta definitzen egon, atakatzen baita eman hartzea dute, eta horreke emateu ez baina asko nekatzen. Eta gaina psikologikoki ere, ez? Eman eta bestia erantzuten dizunean, ez? Baita. Hor buruak... Iruritak, datuak errepasatuko ditugu, 8 eta 6, gorriak aurretik, De La Fuente bien indako galdutako bakarra, Iruritak 3 indako eta galdutako bat, Alberdik 4 indako eta galdutako bakarra, eta Izuetak ezaka eginik, baina eta 2 galdutako. Hortxe, berriro ere Alberdi azkena aulkitik altxatzen, nokadu bat eman dio Platanoari, urpiskatean eta kantxara. Handia pilota epaileak. Eta 6 eta 8. 3 zenbakidun pilota aterako dute. Bai, Alberden sakea. Bizi azpitik. Irurita, jaso. Tueta. Garzona. Zerratuz. Hortiko songi atera da.
Zurillota gaun bat, hau paretarekin, esku bizirurita. Sartuko da Julen. Aingeru, eskura eman, dejada, hortxe da irurita, bi pareta ja burun eman. Hortxe Aingeruk. Ustu eta, ea baina irurita. Martxel, ongi ezkerrez. Irurita. Gauzak bere lekura itzuli dira tantoan. Lekuarekin, ustu eta. Eta ezkerrez. Zelariari utzi dio Aingeruk. Eta daun bat, nion lekua daka, Martxelek. Eutzi. Ezkerrez atzera, zabaldu. Lekua daka. Pareta askorekin. Horrelaria esartzeko. Ongi irudita. Defentsan oso ondo ere uzu eta. Ea orain eskubiz. Iritxe. Hortzea Aingeru. Alberdin, Ñakua eta tanto. Zazpi eta zortzi. Eta Alberdik beste bat egin du, miren. Ba, bai, oso tante politia, eta defentsa lau pelotarina. Horreno Alberdik txoka boteun horta oso ondo ditxe, eta tante politia. Bai, ze ondo ikusi duen iruritak, ez? Azkenen esaten da, ez? Atzelaria txokoak urritza joan behar dela, baina ez da erresa izaten, ez? Eta holako tantotan hain luzak izan da, ez? Baina ikusi dira, bai. Ikuste dio izuetari lokarriak lotzen. Presak hau. Eta zazpira zortzi. Taktikoki argibideak ematen, bata besteari. Albertien sakea. Tota banuz, Aingeru. Ezkodik gaina. Iztu eta. Irurita, gozatzeko pilota. Izkerdian jo. Zuguziko gozatu. Iztu eta. Hau, bai. Eta hartu iztu eta. Irurita. Eutzi Martxelek. Atzera Aingeru. Barruan da. Ea Nafarra. Aspaldiko partez. Tantoa De La Fuente eta Iruritaren txat. Eta zakit pixkanaka partida pilatzen zungo zain Martxeli, zain nola guztezun miren. Ba, bai, oain argi ikusia ez, Aingeruke bai atzea eta atzea gota dula. Nik uste horra kargatzea jongo dela eta bai, horra aguantatzen. Ikusi dute ez, Alberdi sartzen danen jokuan. Hoi da. Zerraiteko gai den, Herriko sakea, Luzi, Rostobi gaina, Martxelena. Antzera, Irurita. Zabaldu, Martxelek. Irurita. De prezizioa gan golpe horretan. De La Fuente. Lekua du Martxelek. Eraman. Barriz ere, zoatzetik, eraman. Aingeru aurreratu, baina atzerariari utzi. Pilotarreza, Alberdia jokoan sartu nahi, baina iztuetak gozatzeko pilota eta bai gozatu ere. Eutsi dutka, ea Julen! Zitik, eutsi Aingeru, iriki, Minator Julen, Ruiz ere jetxi, prezizio handiarekin, iztuetak jaso. Irurita eskatu. Jetxi, Alberdi Lauraina atera. De La Fuente. Atzera, irekiz gaia. Lekua pekan iztueta, baina beti beldur horiek etortzen dira hemen zabaletik eta esan genezaket tanto garrantzitsua zala ez, eta gorrientzat. Bai, Aingeru oso ondo bidatu zabaleko eta nik uste ideala ez, ja pixka behaien jokua etortzen edo lehen esan den behik atzatatzen nahi da eta behik nagusitu eta aidea lortzen.
Eta hortxe berez, ezin dute atzelariek pilota uki aurrelariari eman zaio, baina gusi hor Julen boteka etorri dela ez, ebai arnaz pixka hartzeko. Eta bueno, atera du aingeru, bizi, eutxi Martxele. Ezko eta aurrera botia, baina ongi molatua. Zutita. Eskuiz Martxele. Zutita eskatu, zera. Atera berri gare. Sendu zueta. Irekiz pixkat. Azera. Gaundu Martxel, aztetik. Ezkorrez ere. Zafonte. Zetik aurrea. Eta da bat. Hoti golea zezin. Hortxe ez, ikusi dugu. Iruritaen pelotazoai izu eta oso ongi jartzen zela, hortxe batea gain geru ez, beste bizitasun bat emanez, da tantoa. Sendan rebotean bide joazti eta ondo idea momentuz. Lanardiak egin da, 11 eta 7. Bai, 7 doaz, hemen 11 eta 6 jartzen digu. Baina 11 eta 7 doaz. Lehen etenaldi askatu dutena urdinek. 3 etenaldi guztira, baina ikusten da ez, partida gorra doala ez, mira. Bai, ondo eskatutako deskansoa eta bai, oso gorra, batez atzelarintzako ez, eta bueno, aurren da Castellan oku pixket ematen, edo, azkenen hori urdinan Julenek naia da, edo, bai. Hortxe ikusten dio platano eta dena elkarbanatzen. Eta, bueno, konzentratu ikuste du hemen Julen. 11 eta 7, jarri dira 2 tantotara urdinak, baina berriro 4 tantotara jundira. Bikote gorria, nik uste du pixkat pasatzen, gure kamaratik gertu. Ostia dago. Eta hortxe, pilotariak itxoiten, eman dio epaileak pilota. Eta prest, la protagonistak. De la Fuenteren sakea, paletarekin, eutzi zuetak. Ea ingeru, bi pareta, ez da jo guztizan datea, Alberti defentsan, efektoekin. Baina ezkerrez, irudita erne, baino atzeratu. Ea ingeru, Alberti, keinu, bere lekuan da irudita, eta eraman, ea Julen. Bizi, ingeru erne dago, keinu. Da Fuente sotamano. Iztu eta, feitxu. Ingeru batera, eutxi. Ea Martxel. Atzeratu. Eta osona. Irudita jaso. Alberti keinu. Paletarekin. Irudita atzera jun behar. Baina eraman hau ere. Sartu da Alberti. Ez guztiz. Korretxatu. Baila Fuente gatzera. Iztu eta. Iruditaen aukera. Atzera. Bai barruan. Euki. Bai Martxel ezkerrez. Altxura emanaz. Irurita. Azte pilotaka da. Eta lehengo tantua garrantzioa zan, hau are eta gehiago. Iruritak garraxi bat bota du. Eta gusta bata. Baina bai azkeneko sagonoke tanto gehiena antzeko txuk izan dira ez, hemen rebotalde honetan. Eta dinamika horren dekozti bai. Hortxe izu eta pelokarria lotzen berriro ere. Altxatu da. Bostantoko aldea. De la Fuente sakera. Erdira. Resto bikaina Martxelena. Irudita.
Guztiz aprobetxatu. Eta ezker paretera, baina atera egin da. Iruditak eskuinez oskondo. Iztu eta. Azponte, zure horrea jun. Eskatu iruditak. Maitu da eman. Sota bano zuztu eta. De la Fuente. Sartuko da Alberdi. Bizi, enpetara. Inak, guau! Estinako bat. Hortzea biak, angeru eman. Aurrera Martxel. Eutxi. Atzera. Jarrita da Martxel. Ala moduan eraman. Angeru atzera. Airez. Negarrez, baina iritsi. Beste biotaga bat. Eutxi zuetak. Beste bat. Botera jarri. Eraman. Julen. Lauterretik. Erritmo aldatzen. Eutxen gero. Lauter diraino berriro. Ezkerrez, atzera. Horte. Sartukote ez. Atzerari utzi dio. Iruta. Iztu eta ezkerrez. Eraman, sendo. Eta. Ongo iztu eta. Ezkerrez. Alberdi. Hori ezkerrez de la Fuente, altura asko. Oiak libratu, barruan da. Eta. Kantoa. Aurkiak eraman ditu aurretik. Iztuetak. Eta berriro gehatuko dute partidua. 13 eta lauten aldi. Eskatuak. Uste tanto bat, miren? Bai, oso politia eta engeruk ze ondo nortuta ditun hemen atzeko zabaleko neurriak. Eta baita ere Julen asko laguntzen atzelariri hor momentu baten ikusen Martxelo oso nekatuta eta ondo laguntzen. Motivazio oso handiakin ikusten dugu ez, Alberdi? Oida, bai. Baina hortxe denbauzin oso sartuta, hor iztuetak eman duen pilotaka bat neharrez iritsiana salto eta dan egin du. Da hemen ikuste ditugu. Kolumpiora igoko dien, ez dut uste, baina Mikel Laboa plazan ura edaten Martxel eta Julen eta Martxel pilota gereku da datoz. Epaiak deitu die eta kantxara. Ikuste zuen mordoa bildu ala gaur ere Antioko pilotalekuan. Txaloak lau protagonistentzat, partida ederra ikusten ari gara. Eta gakoetako bat, gorriek bi pilotaka bakarri galdituztela ez. Bai, pilotan aldan du. De la Fuente iruditek eskatu, De la Fuentek eman. Eta izu eta gainera etorri zaio eta galdutakoa. Oso zaila jartzen gauza, burdinei. 14 eta zazpi kantoko aldea. Eta ikusita hori, gorriek, momentu honetan, bakarrik biak atxituztela ez. Maldan gora, burdinen partida. Bai. Berriz, lehenakoa boltatzen. Atera den geru, bizi azpiti. Julen sartu, ireki. Atera De la Fuente. Iztu eta. Goia lurratu ditu. Zuritak eskatu, zabaletik. Alberdi orkeinuka. Aurrera datzea doan. Irurita. Eutxi, Alberdi sartuko da jokuan. Duzu gozatu. Zotabanoz, hain geru. Bote txiki egin. Ongi moldatu da iztu eta gozatzeko pilota Iruritak. Eutxu iztu eta ireki. Hemen da Irurita. Alberdi. Zelaria laguntzen. Atzera. Aguso atzera doa. Errebotetik.
Ezin. Menpe dute ez, Izueta eta Bai, partea guztien defenditzea oso zaila ez izatea. oso zaila. Eta lehen esan duzun nahi fisikoki eta psikologikoki eta ingeru idea oso garbikin eta ondo. Hamaztea zazpi, hortxe da ingeru sakera. Erdiko sake hau ere. Eutsi Izuetak. Irudita, atzera. Izueta goti goleaz. Aukera ingeru. Berriro ere atzera. Airez. Ondu aldatu da. Irudita, atzera. Eutsi Izuetak. La Fuente. Alberdi, lauter de año. Ireki honek. Irudita. Berriro Alberdi sartuko da jokoan. Eraman. Zelariare dute. Sartu da. Hortxe diabiak. Angeru. Eman. Izueta jaso. Irudita. Ea Izueta. Bizi. Irudita bere lekuan jarrita. Alberdi atera da. Izu. Angeru lautik. Alberdi berriro atera. Mozu. La Fuente atera lekutik. Berriro ere. Beste guzti izkerreratu. Ezko da Irudita. Eta pilota gara. Ateratu. Ongi Martxel. Irudita eskuinez. Pilotean bi atzelariak. Ea Martxel. Guztila autoretik. Hor, jarraitzen dute. De La Fuente. Ezkerrez. Alberdi Zotamanu. Julen, lauter diaino. Berriz. Natua oso atzetik. Eutsi De La Fuente. Zakit, naita izan dan, edo... Hala iruditu zait. Ea, ikusiko dugu orain. Bai. Baina berriro ere... Ea, ikusiko dugu. Zakit. Ez dakit. Ez da oso ondo ikusten. Ikuste usteak inen nahiko lan bat zituela. Bai. 16 eta 7. Eta hortxe. Ezketan aurreko epaiarekin ikusten dugu Julen. Eta... Zagin, nor dakan pilota bain? Izueta daka. Eman dio De La Fuenteri. 16 eta 7. Atera den gero. Eutsi Martxelek. Bai, barruan. Julen Airez. De La Fuente. Atera. Eutsi Martxelek. Fuente. Ateratu Julen. Jokaldia txokoan. Eutxien geruk. Eraman Irurita. Hortzea Izueta baina Alberdi. Atzera. Atzelari lanak egiten Julen. Eta Zaila. menpe dituzte ez. Azkenen lan zaiak. Zait zenbat aldiz ikusi ditugun urdinak erreboteatzen. Edo erreboteko zulotik eta gorriak aldiz oso gutxitan ez. Bai, hor da diferentzia oso handia bai. 10 tantuko aldea. Tanto gorrak eta luzeak ikusten ari gara, baina gorrien alde ari dira danak edortzen. Eutsi Izueta. Irurita. Ezkerrez Izueta. Irurita. Peloteoan. Irurita beti bi pausu aurreago ikusten dugu. Ea ingeru. Atera. Eta txikia. Eta goiko txapara jantzaio Izuetari. 18 eta 7 eta Alberdi Agudo. Beste tenaldi bat eskatzea. Ezin dugu esan gaizkia idianik ez, baina menpe dituzte ez miren. Bai, azkenen lehen nasan behar, defentsa lanak denboa luzez ez dia bat errexak eta
Eta ikusten nahi ez, marka horren ja diferentzia handia teiela eta lan oso gorrak. Ze azkenean partia guztian zehar, ez? Ari hau ikusten, irurita dominatzen. Eta azkenean urdinek zazpi egindako dituzte, zazpi tanto dituzte eta Alberdik 5 egindako dazka. Orduan horre asko esan nahi du, ez? Tarte horretan ez dakit 9 eta 7 ere jarri dian, ez? 2 tantora etorri dian. Da hortxe aldea, 18 eta 7. Eta orain urdinentzat ez da gustuko platera, badakite nola da, baina hemen ikuste hau Julen Martxeli animatzen, pixkat burumakur orain ez Martxel. Baina partida oso txukuna egiten dago, ez? Bai, ez da txarra, baina leheno eske gorrik ezin du bete ibili, behi lanak oso txukun burutzen da, oso onda idea behi. Sakebizia ingeru, errestatu, eta oso txarrera, eta Martxelek, aso! Bi pareta ingeru, eutxi Julenek. Ea Martxel. Aingeru gaukera, atzera. Uztu eta boleaz, eutxi hori ere. Aingeru, lekua data. Zartu frontixean, ezkerreratu gainera. Eta jarri dio iruritari, eta Alberdi. Jokaldi egin nahi, efektuarekin. Boleaz orain. Aingeru ezkerrez. Zaitzera, sota manotiztuetan. De la Fuente. Alberdi. Atzera Aingeru. Boleaz Martxel. Ezin. Nekearen lanak ez, hauek Martxelenak. Hemendik eraman duen pilota, ikaragarria izan da, Bai, urez betetako kubata naha lurra botatu, nahiko endo iztekin nahi. Baina hortxe da, ez? Azkenen tanto gorrak defenditzen, baina bata bestearen atzetik gorrientzat ari dira hortzen. Hortxe, Alberdi animak ematen beratzelariari, Aingeru prest, irurita bere lekuan kokatua. Alde oso handia, hemen ez dita zazpikoa. Eutxi izteetan. Era Fuente, ipareta eta dante. Leheno esan dezunaz. Lehen bipareta, botazkio erdia tanto. Baina oso aurretik ez, hemen ikusi dugu. Baterritik eman dira. Baina oso partida serioa jokatzen. Oso kontzentratu ikusten ditugu gainera. Atera du, azpitik, eutxi Martxelek. Irubita. Oso atzera. Reboteatzen utzi, eta... Bai, paso du. Da Fuente, aire zoain, ezkerra aire. Eman ere. Atzera irubita. Zota manuz. Irubita. Bain botez. Boti goleaz. Ai. Atzera de la Fuente. Alberdi. Ireki. Aixi de la Fuente. Alberdi, fekzionek. De la Fuente. Oso ongi defentsan. Eta gora. Naite ezin. 21 eta 7. Eta ematen du, Antiboko txabalketa jarri duen xetasun berri hori ez. Bi tanto batik irabazi behar dana, 21 eta 21 izaten baldin bada. Ez dugula ikusiko, behintzat finala horrekotan, De la Fuenteren sakea. Azken atzan, eta hemen zerukatu da partidua. 22 eta 7, eta miren, menpe ez izan dituzte. Bai, emaitza ikusita emateu ez ez, baina partio oso gorra izan da, eta gorri nagusitasun oso zirazu, eta ondo merezitako partidua bai. Hortxe, finala De la Fuente eta Irurita igoa eta APZ-aren aurkakoa izango da larun batean.
Beraz, miren, gaurkoak eginda, plazer bat izan da gaur zure ondoan egotia, eta espero ez ere ondo pasa izana, hemen, frontoian beti gustora, ez? Hoi da. Partiek oso poltiak izan eta oso gustago. Miren, eskerrik asko eta hurrengo bat arte. Hala, zuei. Bueno, Aingeru, zorionak, Antiboko finalean zaitugu eta haze partido serioa jokatu ez zen, ez? Bai, egia esan oso serio jolastu dugu. Nekigun partia atzen zehola eta oin du, ez, atzen kargatu, tontakeri gutxi egin eta irabazita oso pozik. Bai, ikusia partida guztian zehar, hortxe zuek erasotzen, behaiek defentsan, eta partida oso serioa. Hortxe egon da, pixkat Alberdi nastu nahia, baina jakin izan dezue, zuezea bere trampan erori ez, eta hortxe jarraitu ezu ez? Hoi da, bakigu Alberdi aurren katua dela eta hortan beha eskibatzen txaietu gara eta oso ongi egin dugu. Gaur sentsazionak ez? Bai, behintzat oso bizi aurkitu naiz, kantxan. Igual aurren tanto gutxi egin ditut, baina nahiko bizi, bai? Eta alde hortatik pozik. Bai, ikuste zan hor, zu sartzen zinean ebai eskubiakin, ebai errebotera, sartzen zen nula, Bai, ongi esaten ditzen ona, oso ongi sentitu naiz, pilota gozatzen eta bai, pozik. Bueno, larun bateako igoa eta bezetxea, nola ikustezu partida? Oso zaie, pareja oso kompletoa, Anjon hemen frontoi honetan hobenetarikoa da eta igoa oso momentu honean dabil eta partio oso zaie ikusten dut bai. Aingeru, zorionak eta larun batean ikusiko geha. Ja, zirasko. Josu, zorionak, Antiboko finalean, esaten zenuen aurrekoan, txapelketa oso garrantzitsua eta jada finalean zaitu. Bai, egia esan, oraindik sinestu gabe. Bai, Aingeru eta bai ni uste dut partidu handia egin dugula. Ez du utxik egin eta nahiko eman diogu pilotari eta, finalean gaude eta, oso pozik. Bai, Aingeru esatzuna ez, partida oso serioa eta jakin izan dezue atzea kargatzen eta ia partida guztian zehartzu izuetari bizkarra erakutsiz, baina partida oso serio. Ba, itzen du pixka bat. Alberdi gaizto zegoen, arrisku utxu eta, Aingeru ala handia doka eta defentsa ondona eta, itzen du pixka atzera kargatzeko eta, azkenan izuetari pixka bat luz egin zaio partida eta, hortik erori da pixka partida gure alde eta, oso pozik. Bai, fisiko aldetik ebai zu oso ondo, hasierako golpeak eta bukaerako golpeak, bai eskubi bai ezker, antzekoak izan dira, ez? Bai, nahiko handi, baina, partidu erditik atzera notatu pixka bat fisikoa, baina, nahiko ongi eutxi diot eta Aingeru asko lagundu dit, eta, oso gustora nago berakin jolasten eta ea finalon bat egiten dugun, eta, txapela etxera ematen dugun. Finalean, hortxe, APZ atzerari bezala izango duzu, hau ere Antiguon jokatzeko pilotari zaila, ez? Bai. Antxon, asko jokatzen du eta frontoietan igual gehiago, ez? Ez du bat ere faiatzen, airez oso ongi biltzen da, eta, eta Josu horrean baita foko handiarekin dago, baina, gu gurera etorriko gara, serio jokatzera, eta, ea susto baten diogun. Bai, oberena taldeantzat, gaina oso berezia, ez? Bi pilotari hor finalean, txapela oberenarentzat izango da, bentsat taldean pozik, ez? Bai, pozik. Josurekin oso harreman hona daukat, eta, larun batean bera galtzea espero du, baina, bera irabazten badu,
Uste dut bai Aingeru eta baini, bueno, txapelketa ona egin dugula, pozik egoteko moduan gaudela, eta bueno, ojalá larunbatean txapela etxera eramatean, baina bueno, bestela pozik txapelketa ona egin dugu eta bueno, disfrutatzera. No, Josu, astea ederki joan da dira eta zorionak. No, pilotazaleok, azken aurreko jardunaldia bukatu da hemen Antiboko 74. edizioan, ikusi dugu ze bi partida izan ditugun, Amiano eta Beloki finalean ditugu, baita ere De La Fuente eta Irurita, eta neskena ezin izan da jokatu, baina Amaia Aldai izango dugu finalean. Beraz, larunbata goizen, 11:00 aurrera, hemen izango gea. Arratsaldeon.